Bueno, ba, hemen ikusten duzuen, atzean ikusten duzuen hau Suizako Zuritzeko espetxea da. Nekane bertan dago eta kanpotik txukuna eta goxoagoa ematen badu ere barrukoa ba beste munduko dozein espetxetan topatuko genukeen zulo berdina da. Egoera ba, tamalgarrian aurkitzen dira ba, bertan preso dauden pertsona guztian. Nekanek hainbat gai kontatu dizkigu, ba nola tratatzen dituzten, emakume izateak ere ba nolako eragina daukan honelako espazio batean, ez? Ba zapalketa ja handia baldin bada emakume bezala dituzten eskubide urraketak are handiagoak direla, baina aldi berean ba ze indartxu dagoen ere ikusel izan dugu, ze gogorekin dagoen aurrera egiteko, bai bere kasuaren inguruan, baina batez ere ba espetxean dauden preso politiko guztien inguruan hitz egiten ari garela, ba bere kasua eramaten ari garenean, ba egun hauetan egin dugun bezala Suizako hainbat txokotara, baina horretaz gain ere bai espetxean dauden pertsona guztien egoera hitz egiten dugula, azken finean zapalketa guztientzako ba berdina delako, ez? Eta Nekanek bizi duena hemen da isolamendu eta bakartze ikaragarria, bere alabarekin egoteko izugarrizko zailtasunak jartzen dizkiote eta ezinbestekoa da ba bere askatasunaren alde eta espainiaratua izan ez dadin egiten ari den borroka guzti horretan ba jarraitzea kanpotik kolektiboki borrokan. Suizan izugarrizko elkartasuna topatu dugu eta ikuspegi feminista txertatu diogu bausnarketa guzti honi, espetxeak apurtu behar direla zabaldu dugu ba, toki guztietan, espetxeak apurtu behar direla sistema heteropatriarkatu eta kapitalista baten ba, agente edo instituzio beste bat badirelako ere, eta horrelakoak ez ditugulako behar, ez ditugulako nahi, ez ditugulako pertsonak horrelako zuloetan nahi, ez ditugulako preso politikoak horrelako egoeretan nahi, eta beraz, bere kasuarekin, isolatuta dauden emakumeen kasuarekin, Arantzazu Nuruetaren kasu, indarkeria matxista modu berezituan pairatu duten Sara Majarenas eta haren alaba kasu, edo beste hainbat kasu bezala, gaixo, larriki gaixo duen presoen kasuan, edo Ibon Iparagirreren kasu ere ekarriko genuke mai gainean, borrokan jarraitu behar dugula, denak etxeratu arte, eta indartuta, oso indartuta atera gara bisitatik eta gogotsu lanean jarraitzeko, eta horregatik ba, Euskal Herria Bildutik ere bai lan egiten jarraituko dugula, datorren asteburuan Euskal Herriko Bilgune Feministak antolatu duen ba, emakume espetxe martxa horretan ere parte hartu behar dugula, hainbat tokitatik, hainbat ekintzetatik, ba, azkenik askatasuna lortu dezagun, eta hortzen jarraituko dugula, Free Nekane, Free All Political Prisoners, Nekane askatu, Euskal Preso Politiko guztiak askatu, eta gora borroka feminista.